Arratsaldeon! Gaurkoan, nolako sorpresa polita daukagun. Xaldakik. Xaldakik? Euskal Telebistako zuzendaritzak enkargutxo bat eman zidak. Txiribitoni dantza suelduko ikastalditxo bat ematea. Bai, pandangoa! Bigo berango! Honek dantza lotuta ezin intez dake. Ez dago inor honekin dantza nahi duenik. Txe, izango dian dola, be. Lau pauso tankera zeudek. Usten? Lau. Hola, lau. Laporreta luga. Begia, lehenengoari itzen zaion, paseoa. Torno, Goncho. Paseoa deitu beseik ez zaio egiten, ea nola dan, Bat. Jargina, oina azpia jartzen du eta, ea. Bat, bi, iru, talau. Bat, bi, iru, talau. Bat, bi, iru, talau. Xarriña, baka, lau. Polita, Bigarrena. Bigarren ari ditzen zaiok, ostikada. Txalo! Deitu ditzen zaiok ostikada, baina estiak eman behar? Bien hola. Ipurdia boitzan da. Grazia, ondila egore. Txan, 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 txan. Hola. Hirugarrena duk, kio biguarena, bueltaka. Lebesi alde batera, eta gero bestera, Ia, txan, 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 pata, txan, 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 pata, txan, txan, txan. Moskotutako hartza ematen duk. Ontxo. Txalaugarrena, bat, bi, iru, bida. Bat, bi, iru. Bat, bi, iru, ia. Oso ondo. Ea, oain niko deo probat txistuarekin. Ea, zer mozo egiten dut, Baserritarrak joko diat. Bai. Ikusiko du, txirriton dolorrek, eta ikusiko du. Guztioi, arratsaldeon denoi. Mirri eta txiribiton, gaur ni baino lehenago iritsi zarete. Zertan zebiltzaten? Ajola hundiko egin behar bat genian. Bai, esplikatuko diazu eba. Zer da egin behar hori? Txiribetoni erakusten nioan, dantza sueltoa egiten. Dantza sueltoa? Roka edo nelako zerbait. Roka alako zertxo bait? Xaldakik, txiribitoa inbeste multzen arriskutsua dela. Kontxo, xena iduk lurikara bat sortzea, Enike kolakorik nahi, Mirri. Gauza, apalago bat. Apalagoa, zer tankerako dantza orduan ari intzan erakusten? Euskal dantza bat. Mirri, benetan, aipagarria iruditzen zaitori. Eusko Jaurlaritzako kultur sailak eta dantza sailak beka bat eman zigu kortarako. Honen besteko maila alduzu eba zuek dio. Bai jauna. Aizu, Mirri, eta hemen nire aurrean ekitaldi bat egitea posible hotelitzateke? Bai jauna. Bai! Ikusiko du nolako gauza ederra. Zein pozik jarriko naizen ni eta zein pozik jarriko diran telebistaz ikusten gaituzten haurtxoak. Ea! Ea!
Oso ondo hindu txiribitonek. Tira! Igartzen zaio, maisu hon bat izan duela. Bai. Maixua txizdu jotzen etzegoen guztiz gaizki. Baina, hau, harinan ine dantzatzen, hipopotamo dantza. Etzeida zuera esan hori dantza pinatzen imez. Txiribiton, ekatza gauza hori. Zer? Orain ekarriko dik txiribitonek gauza bat, eta erakutsiko dik zein ederki dakien dantza egiten. Nik erakutsita. Txiribitonek? Baiko! Orain egin duena baino hobe dantza egin dezake? Zailago! Ai ba! Xuberoako dantzak egin beralditu txiribitonek? Godaleta dantzatuko dik. Godaleta dantzatu behar. Euskal Herriko dantzen artean, zailena. Eta potolonek hori dantzatzen badakiela. Izazue, mirrita txiribiton. Ni ere dantzaria naizela ba, aldakizue. Eta ez, nola alakoa, ni dantzari ona naiz, eta guztiz atsegin alitzeidake ba, tira, zamaltzeina jantzirik ba, dantza batzuk. Egin nahi alduk proba. Bai! Utziko diagu, ea. Utziko dira zer Utziko, txiribiton. Egin dezala agerpen bat, ea. Ja, hau burua, nonela esi jarri. Ai, zein zirraratu bozai. Nonela esi jarri. Altxa. Ea zein ederki egiten duen tontola pikonek. Ikusiko duzu orain, ze punturaino txirri den artista. Denaren, nik uste, txirrirentzat, xaldia baino hobe, astotxo bat legoke da. Tira, mirri, mesebe! Hasi txistua jotzen eta kitxo. Bai. Ara, dantzari fina! Bai. Dana zigiz egin utzi du. Tira. Hau lardaskeria. Mirri eta txiribitoan aspaldian dantza egin gabe nintzan eta tira, ensaio falta besterik etzen. Txiribitonek etzian botako. Txiribitonek elukela botako. Ez jauna. To. Honelako lodikote honek... Txiribitonek txantxa bat ere likek botako. Ziur altzaudete hortaz? Txantxa bat ere like botako txiribitonek. Egingo aldugu apostu. Egin desagun apustu. Esango dizuet ba. Txiribitonek tantarik ere botatze ezpadu, hemen diren haurtxo guztien txaloa berarintzat. Eta nerorintzat ze? Beno, bere maixua izenez, bai. Eta telebistaz ikusten gaituzten haurtxo guztien txalo ere, zue biontzat. Eta areago oraindik, nire txalo propioa ere, zuek biontzat, tantarik ere isurtzea lortzen baduzue. Ez isurtzea lortzen baduzue. Ederki, txiribiton, ekarri beste baso bat. Badakin nolakoa, Tira, ni dantzari ona naiz baina. Azkar? Txiribiton ni baino hobea. Ara, eta zergatik ez duzue ura ekartzen beti bezala. Nahiago diagu laranja zukoa. Ah. Gero eta analizateko egarriak eudek eta... Gure dantzari pinpirinak. Jantzi? Naranja zukoa behar. Ea txiribiton, ez dakit hor sartuko zaigun Txiribitonek, gure egia esan, xaldi bat baino, hobe luke elefante bate. Bai, guzti. Tira, gabitu da. Txapela, buru hortan elitzei hoki gabituko. Do. Presto, txiribiton!
Ez jauna zer? Basua pintatuta zegoan, eta ez du bat ere tantarik bota. Beraz, txaloak niri eta txirri Zarata orkestra. Zarata orkestra. Zarata orkestra! Gure etxaspian beti burba festa, antxe hari baita egunero. Ze! Simba, Zarata orkestra. Zuzendaria, autogidaria, Laguntzaileak, kamioita motor xaleak. Gure etxaspian beti burba festa, antxe hari baita egunero. ze! Simba, Zarata orkestra. Oza nagusia, udaltzainen sirenak, Ta kontra kantuan, ambulantzien orrua. Obi, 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 obi. Gure etxaspian beti burba festa, antxe hari baita egunero. ze! Simba, Zarata orkestra. Perkusio astintzen, espaloiko obrak, Sinkopak eragiten, xaborren bitzaileak. Gure etxaspian beti burba festa, antxe hari baita egunero. ze! Simba, Zarata orkestra. Jaidenean ere, megafonia errege, Barrakak etengabe, txotxona xosketatzen. Gure etxaspian beti burba festa, antxe hari baita egunero. ze! Gure etxaspian beti burba festa, antxe hari baita egunero. Isiltasuna. Gehiagizkoa. Kaixo launak! Zer ikusi alduzue nire kiosko berria? Politia da, ez da? Aizue, denetik saltzen dut nik bertan. Komikiak, litxarreriak, bideojokuak, aldizkariak. Zuetakon batek nahi du komiki bat? Zabete, itxaron pixka baten. Txiribiton kokoteraino naukazue zuen txorakeriekin, kontxo! Hau, nire
kiosko berria da, badakizue. Eta inaugurazio festara ez zaituztet gonbidatuko. Kitxo! Festa kaskarra izango du bagu gabe, Euskaltzaindiko kongresua bezain aspergarria. Beste norbait gonbidatu baitut. Neska eder gazte bat. Eskerrik asko, Txirri. Gaur arte inoiz kiosko baten inaugurazioan egon. Ai, ze polita den. Dotorea eta panpoxoa, zu bezalako xea. Zu ere oso atsegina zera, Lilinuit. Baina, begira, hau kiosko kaskar bat besterik ez da oraingoz. Baina aurki, nazioarteko enpresa famatua izango da. Txirri prest, beti prest! Ai, ze guapoa den, ze potxoloa. Zu ere oso erakargarria zera, Lilinuit. Gustora emango nioke musu eder bat. Tira, ez palotxatu, nahi duzunean animo. Olio? Lilinuit, zuretzat oparitxo bat dut. Tira, zure edertasunaren parerik ez du, baina gustoko izango zaizula espero dut. Eskerrik asko, Txirri, ze majoa zaren. Eta zaude beste gauza bate baitaukat, zapi eder hau. Tira... Ze zapi ederra. Haue dira kolore biziak eta alaiak. Zure edertasunarekin konparatu ezkero, ilunak eta tristeak dirudite. Txiribiton, Txirri lotxabe hori ligatzen ari duk. Baina guk ere, egin zitzakegu, opari eder presiosoak, Txiribiton, txotxongildo horrena baino asko zeo beak, Guaxemak, korrika baten. Adiskide atsegina zara benetan, Txirri. Tira, zu ere oso erakargarria zera. Eta gainera, zu bezalako pinpili pausia atsegin batek hori baino gehiago merezi du. Eta maistra itxusiak. Kokotxo eta kokotxa kuadrilla. Ongi etorri, Mirri eta Txiribitonen kiosko preziosoaren inaugurazio ekitaldira. Mirri prest, dena aldrebes. Mirri, horrek kioskoa baino baserriko ikulua irudi. Arroi Txiribiton, opariak ematen hasiko nau. Lilinuit, nik ere badu zuretzat opari prezioso bat. Komiki barregarri bat! Beste komiki bat emango didazu? Bai. Ez ote da gehiegi izango. Hau munduko komikirik barregarriena da. Txiribitonen abenturak eta kalenturak. Ai! Zira, komiki abanguardista da. Abanguardista edo abanguarrista? Eta beste opari bat ere badugu. Zapi eder dotorea. Zapi koloretsu eta alaia? Bai, zapi polit eta garestia. Txibitone, bai da kaskarri ez zapia. Piskor, apenas. Hemen txeduzu. Baina zer da hau? Haien emuki badauka gainera, izen azkar! Ez zaitut bihar arte gehiago ikusi nahi mozolo alena!
Lilibet, Baina- nahi baduzu Lilinuit, zurekin joango naiz, zu bezalako neskato lirein batek ezin du bakarrik ibili kalean. Estimatzen dizu, txirri. Goaz, ba. Gauza bat, ni kanpoan nagun bitartean, zuek ondo zaindu nire kioskoa, ados? Bai? Eta beste gauza bat, bise apoto hauek ondo vigilatu ez daitezela inolaz ere horra hurbildu. Konforme? Ziur? Gero arte. Lilinuit nire markesa. Txiribiton, ator ona. Hau, zapia zikina izateagatik. Pila, Txiribiton, martxa honetan Andre gairik gabe geratuko gaituk. Soltero! Arraxoi. Erru osoa, erru osoa txirrirena da. Baina ederki da mutuko saio. Txiribiton, guaxemak, ekintza. Listo, txirri, mondongoa baxatorrek, despistatu zak, txiriton, despistatu zak. Nola? Baina, ze gertatu da nire kioskoan dena hankaz gora egoteko? Txikizioa, baina... Udaltzainei deitu beharko diet, udaltzainei deitu beharko diet! Oh, lala! Hurakan bat izan da, monsieur, hurakan bat! Nola? Hurakan bat hemen geltokian? Ez da posible. Charleston izeneko hurakana! Baina, nola da posible nire kioskoa erabat birrinduta egotea eta Mirri eta Txiribitonena lehen bezain tente, Bakizu, hurakanak oso kapritxosoak dira, oso kapritxosoak, Zu altzara, kiosko zatar horren jabea? Ba, inuski? Ba oso egoera kaskarrean dago! Egoera kaskarrean, baina ez didaztu esan horrein bertan hurakan bat etorri dela eta berak txikitu duela? Zeu hurakan eta zeu txokuarto! Izuna jarri beharko dizut! Izuna jarri behar dira, niri zergatik? 10.000 euro! Baina nik ez dauzkat 10.000 euro! Hainbeste dirurik ez daukat nik! Ez daukazu hainbeste diru? Orduan, zigortu egin beharko zaitu. Ni zigortu? Bai, zigortu! Atenzion! Nire laguntzailea beharko duk horretarako! Monsieur Brioche! Baina, zer egin behar didazue? Zer eza! Bataiatu egingo zaitu! Ekin! Bataiatu? Bi eta ego!
zarete Mirri eta Txiribiton! Nere triskantza guztia egin duzuenak! Baina Mirri eta Txiribiton! Iritsi da Txirri Hurakana! Xodun, abizti lasaia, mesedez. Lasai, eta tranquila. Eskuak lotu, ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xoriontxua adiskide bat duena, benetan aberatsa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da udaberrian. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala, beti gurekin lagunen itzala. Euskaldunak, urdindak derirarira, tararitatatita, larari-lariraro, oigel Euskaldunak. Ai, zuritak burdina dira, kolorez berde argiak. Ai, igeldoko igelak, oigel Euskaldunak. Oi! Igelak, igel Euskaldunak. Ja, marcha! Txibidon, ja, bu! Igeldoko, hola! Txibidon, marcha, jopelas? Txibidon? Txiribiton, kontu! Jopelas! Babolio, xaldakik loretan, somorroak, eta listorrak ibiltzen direla! Mabolio, kontuz. Txiribiton, deno basak igukik somorro guztiak eta listor guztiak jan egiten ditu, ala bai? Baina hortik listor bat atratzen bauk. Eta sudur gorri horretan xistada ematen badik, guztiz bestuta geratuko zaik. Baina berrita Txiribiton, lore hauekin ez dago inongo arazorik. Mendian jaso berria baititut, bildu berria baititut nik. Eskerrik asko, Txirri! Gurekin akordatu da, Txirri, ikusten duzu, Ez zerregatik, Mirrita Txibiton, baina lore hauek ez dira zuentzat, isiarrentzat baizik. Eta guretzat, xer? Zuentzat? Zuentzat hauek, to! Hau, kopela Txirri nirik ez da gustatzen zaidak, baina hau fuerte egia duk. Cabrales, to Txibiton! Dira, Mirrita Txibiton, begira, nik orain kamerinora joan berra dut, bota, motxila eta dena jasotzera, egingo didazue mesedetxo txiki bat?
egingo didazue? Bai. Tira, oso erreza da, begira. Isiar segituan etorriko denez, atondu mesedez lora hauek eta jarritzazue kurioso lora ontzian, Berala etorriko baita. Txirri, Mirri eta Txiribiton beti, ire aginduak betetzeko prest! Estimatzen dizuen Mirri eta Txiribiton, berala nator, Gero arte. Babolio eta babolio, ez duk eser entenitzen. Eskerrak Mirrik beti brutapen honak esaten dituen. Gauza bat. Zue balakizue zer den listorra? Bai? Ola borroba batean ibiltzen den hori? Eta balakizue listorrak ziztada ematen duenean nolako haundidura egiten duen? Balakizue, hartuko dugu listor bat, sartuko dugu loretan, eta txirri loreak usaitzen dituenean, tuf, zizta! Ona izango da. Zer? Ai, Txiribiton zeba bolio den. Txiribiton. Isiarri etziok ziztadarik emango listorrak. Oainik esaldakik hori. Emakumezkoei listorrek ez diete ziztadarik ematen. Listorrak feminista ditu babolio. Erdi, Txiribiton, bizko. Xalabardo bila. Ea, zuek iso. Ea. Hor non bai dabi. Txibiton, ikus alduk non pausatu den? Txibiton, nien hau listorra. Edo saksala bardo gaiari. Abolio. Kontuz. Amenzio. Ja. Jartzak. Arki. Hemen txeutziko dio. Hortxe geratu txintxo, moñoño, Txibiton, eta orain gubagoaz, isiarrentzako lore polita derren bila. Horix. Mirri Txiribiton, ze artistak zareten Mirri eta Txiribiton, zein dotore eta poliki jarri duzuen. Isiar erabat arrituta, txundituta geldituko da. Eta sudurra handituta. Txirri, esko muñak eman isiarri gure partetik, Baina ez alduzue gelditu behar isiarren aurpegia ikustera. Zer da hori? Zer da? Markatu baina ikusia gure etorezaitik. Mirri, meserez, baina ez da iztikin osoaren izan aldeintzak hemendik komunera gezurra dirudi. Honolako gauzak hemen bertan egiten, zikin oso alena. Txirri, zer moduz mendian? Oso ondo, isiar, oso ondo. Eta begira ze aurkitu dudan zuretzat. Benetan? Niretzako? Zuretzat bakarrik. Mirri, gehien gustatzen zaidan landarea da Txiribita! Zer da? Mirrik ez aldu alde egin oraindik. Zikin oso hori etzego hortxoko antxixe egiten hasi. Benantzazu horrelako kontu zikinik esan, nik hauek usaindu nahi ditut eta, Ze politek diren. Zer duzu, isiar? Listorren bateko azka egin dit. Marka hundi utzi dit. Isiar, oso desberdina ikusten zaitut. Begira. Txirri, Zer? ze broma klase dau. Baina ez dit bate graziarik egiten, ez nizu gandik hau espero, Nik ez dut hemen zer ikusirik kontu honetan, ez dut zer egin begitan esaten dizu. Zer egin behar du niko ainola? Baina, isiar... Ai, hemen txegaitu zue, isiar. Ikusi nahi aldituzu Txiribitonek eta Biok mendian zuretzat espreski bildutako loreak? Ez dute ze ikusi nahi, ni gaina banoa. Estop, isiar.
gure loreak ikusi gabe, ez zara hemendik joango, Ez zait azari gustatzen, ez dut nahi nik azarik. Arrobalakoa? Eta gure loreak bentsat ez dute listorrik, Nola? Listorrik? Zuek zer dakizue listorrei buruz, Zer dakizue listorretaz? Loretan sartzeko listorrek guri baimena eskatzen digute, eta... Ze baimen eta ze baimen ondo. Ixiar, hemen dituzu nire loretan listorra sartu dutenak, ara. Jo, pena, egia da, guk sartu dugu listorra. Ez da, bai, txirito nire esan da, baina guk sartu dugu, bai. Baina, aixu, mesede egitearren, Xaxara konturatu, moñoño. Asko sas, ederrago, bai, zaude sudurra, gorri. Ikusten duzu, Ixiar, zenolakoak eraman behar ditu denik hauekin? Egia esan, Ixiar, sudurra gorri egin da ere, oso polita zaude. Benetan? Aixu, begira, Zergatik uste duzu naizela ni horren lirain eta eder? Aizu, zu ez zara ez lirain eta ez ederra, Zu txampiñoik izkurua besterik ez zara. Eta gainera? Azaurua! Begira, nonbait irakurria dut, mirri, honelako arazoak gainditzeko, honena kantu bat kantatzea izaten dela. Kinkerrinera adibidez. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Txirri plaza berriko, girari bestaldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Txirri plaza berriko, girari bestaldera. Nere aita kamari gona gorria ekarri. Nere aita kamari gona gorria ekarri. Berriz ere maiteko dio nere amak aitari. Nere aita kamari gona gorria ekarri. Baserritarrak eragu ezin gentzake ukatu. Baserritarrak eragu ezin gentzake ukatu. Baina kaletarrak bezin ongi, soinua jotzen dugu, Mañanitik hasila urkiolaraino, ez da urkitzen besteik aldapia baino. Durangon baskalduta, Mañari txangora, Txakur zulon jauzinaz, Ipurdiaz gora. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Umetxo plaza berriko, girari bestaldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Umetxo plaza berriko, girari bestaldera. Bistan denez, Polizia Akademia berria sortu dut. Ni bakarrik eta inoren baimenik gabe. Txirrimirri eta txiribiton, presente, ar! Rekluta anarkistak, oetortzeko esan dut, ar!
zarete ona derrepentean, ar! Gaizki etorriak Karkauteko akademia honetara. Hemendik, gizonduta irtengo zarete. Gizonduta! Penaz, Txiribiton, igeiago izentzen maiz, estan behin Egurmendik komandantea fascista nauzue. Ar! Kontxo, Egurmendi familiakoa! Ba ez daukazu bat ere patxista itxurarik, Hori bai argi dago, ez zarela lazkao txikiren lehenguzua, Hemen balorazioak neuk egiten ditut. Ar! Zuek, jauna, bai jauna, esan behar duzue. Jauna, bai jauna! Senyora, bai, senyora! Haitxu eta nola dakigu menetan hemen agintzen duzula zuk, Ez du ematen autoridade handia duzunik, Pena, ze patxista busketa, Tira, entrenatzen hasiko gara. Txirri mozoloa, giharrak sendotzera. Ar! Jauna, bai jauna! Bitartean, Mirri eta Txiribiton, koefiziente intelektuala neurtzeko testa egingo duzue. Ar! Arrez, hor. Zezala, zenbat kilometro dagoen, Pamplonatik Iruñara! Sokorro, Txiribiton, lagundu! Ale, rekuta krokodiloa, eman egurra, ar! Nahiko da! Baina, zu zer zara, bozeolari, ala pinpilin pausa. Kendu paretik, neuk erakutsiko izuteta. Kendu! Horrela egiten da. Horrela... Horrela... Eta horrela... Egurmendi jauna, siesta berba behar duzuzuk hori egia da. Jauna, ondo egin, jauna! Kopelatxe eta kopela, zola indik ez dut asmatu, zenbat kilometro dagoen, Pamplonatik Iruñara. Bigarren rekluta, presente, ar! Txiribikopion, ire txanda. Zuk artillero itxura daukazu. Zu Karkauteko kainoi arriskutsuaren arduraduna izango zara. Ar! Arerioa txikitu behar dugu. Xetu! Lehenengo, koordenadak interpretatu behar dituzu. Gero, kainoia piztu. Eta azkenik, tiro egin. Ulertu duzu? Koordenadak, zu hemen, eta tiro egin. Ar!
tonto mozolonek askoitian pikutara bidaliko du. Koordenadak, 4 gradu iparraldera. 8 gradu hegoaldera. Baina, nahaztu egin naiz. Zera, 6 gradu ekialdera eta 17 gradu mendebaldera. Baina mozolonek akatu egingo nauta, akatu egingo nazu, baina benga, apuntatu berriro. 4 izobara eskerrera eta segi popatik hartzera. Stop! Demostrazioa egin beharko du Egurmendi komandanteak. Ar! Txiribiton, makurtu. Zer? Artillero, zer gertatzen da? Ez dut ulertzen, kendu, neuk begiratuko dut. Tira. Ez dute zer ikusten, baina zer da gertatzen dana? Ez dute zer ikusten, kilometro dagoen, Pamplonatik Iruñara, badakizu ezen bat? 500! Begira, Pamplonatik Bilbora, 100! Bilbotik Donostiara, beste 100! Eta Donostitik Iruñara, beste 100! Totalean, 500! Jopi! Karkauteko tropa garaite zinaren azken aukera zara. Azkena eta bakarra! Eliteko soldadua izango zara. Sekretu guztiak ikasiko dituzu eta txapel gorria ez, boina berdea izango zara. Boina berdea, oso ekologikoa. Eta ze arma erabiliko dut? Tiragoma atomikoa? Ez. Granada supersonikoa. Gogoratu aginduak. Eraztunak kendu. 1, 2, 10 arte zenbatu. Eta 3, eraztuna jaurti eta granada poltsikoan gorde. Ulertu duzu, azaburu? Bai, senyora, Eta bestela erreklamazio horria eskatu eta informe desinformatua pasako diet agintari inkompetente. Bai, senyora eta senyora. Tira, Nola esan du, Granada kendu eta eraztuna bota. Ez, eraztuna kendu eta eraztunarekin pierzein bat egin. Ez? Ez. Aixue, ez fundamento pixka bat ez, dana bat ere itziten baxue, honek firin faran ematen du eta, Nola esan du? Badakin nola esan du, eraztuna kendu. Gero 10 arte kontatu ez, 2 eta 4. Eta gero, Granadarekin, nahi dudan egiteko. Nahi dudan ez. Errepublika gora! Eopa! Aido! Urrengoan, Basurde Akademia jarriko dut. Bai. Ni naiz kapitan pilotu, niri bertzait obeditu,
Kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behatzait obeditu, ja, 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 ja. bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen basait niri, bombilun bat eta bombilun bi, eragio xantiarraun horri. Kapitaina da txipeltza, Kapitaina da txuria, dirudiena alkitrana, ja, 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 ja. Kapitain korajetsua, Kapitain korajetsua, edan gainera indartsua, ja, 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 ja. bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen basait niri, bombilun bat eta bombilun bi, eragio xantiarraun horri. Deuseren beldurrik ez du, Inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. Deuseren beldurrik ez du, Deuseren beldurrik ez du, inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen basait niri, bombilun bat eta bombilun bi, eragio xantiarraun horri. Itxusiak, kako zai handiak, mezu bat bidali ditzu entzat, entzun arretaz. Gara kako zina, geltokiko erregina bai. Begira, ikusi ze oparia ekarri dudan. Pañazo memelo hoientzat, opari zoragarria. Ea, hau hemen, hotxe, keto. Kaixo, bizkotxo kuadrilla! Arratsaldeon, sestao! Hau ez dira sestao? Bai, noski, sestao da. Bai. Orduan, non arraio gaude? Ai, txiribiton, ze babua izen. Iaia punturrak hautsi dituk. Portugaleteko gaizto txiki hauek trampa itzela prestatu digute, Trampa! Txiribiton! Babolio! Iaia, akatu egin dau! Pelas! Mailua erotuta dagoela? Esko kolon! Ia ez burutik sano ez dagoena. Horixe, oso gaizki dago, mirri fantastikoari, honelako kankatekoak ematea, Utzi niri. Nahikoa da, Kortxo. Ole!
Kaixo Santurtzin! Ze, orain ere arrisku bizian egon zarete bitunante hauen erruz, ez da? Txiri. Zer? Gu laguntzen ari gintzuan, hobe beharrez, Hobe beharrez. Ikusi diagu, untze itxusi hori, eta paretik kendu nahi genian inork min hartu baino lehen. Hau nobedadea, mirri! Bapatean kaballeroso bihurtu zarete biak! Ba, oso erreza duzue, honelako mailu ederra izanik, nahikoa duzue, kolpe zital bat, justu, hementxe ematea, hementxe, eta ez... Lehenengo txori, punta behatzori. Ai, kriminal nazkantea! Katzakori, maio txiribitoni. Bion artean konponduko diagu arazo hau. Txiribiton, emantzak, kolpea, zitala, hementxe, justu, hor. Bigarren txori, punta behatzori. Ez, txiribitonez, ez diagu beste esaroiorik egingo ez. Bestela, burua apurtuko didazu hemen. Gazai, txiri. Eixa eserretu. Orain, kantuan hasiko gaitu. Eta omenaldi unkigarria ingo xegu, ire atzamarri txuzi horiek. Eta ze kantatuko dugu, eskutxo poliñoa, ez da? Ez, lehenengo txori. Atzori beste guztien artean txikerra dukori tra-la-la-la-la la-la-la-la-la-la tra-la-la-la-la la-la-la-la-la. Bigarren txori, punta behatzori, beste guztien artean nagia dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean luzea dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean luzea dukori. Laugarren txori, punta behatzori, beste guztien artean sendoa dukori. Laugarren txori, punta behatzori, beste guztien artean sendoa dukori. Bosgarren txori, punta behatzori, beste guztien artean lodia dukori. Bosgarren txori, punta behatzori, beste guztien artean lodia dukori.
Kaixo, Mirri. Ze aulki dotorea ekarri duan, Ire maia bezalako xea. Lau hankaduna. Preziosoa. Bai. Txiribiton, polita ez da? Ba, nik neronek egin dut mai hau. Nik neronek egina. Polita aulkia, hau ere, nik neronek erosia. Baraina ingo zorginari, 5 euro. Pena, Txiribiton, XXL aulkia behar duk, Magolio. Txiribiton, uso pasan? Ba, akaso zeuk argituko diguzu zer egin dezakegun begira. Ez dakigu hirurok zer egin, mai batekin, aulki batekin, eta mikrofono ziztrin batekin. Ba garbi dago. Ai? Maiarekin, aulkiarekin, eta mikrofonoarekin, irrati pirata egin behar duzue. Irrati pirata! Wow! Irrati pirata emango dugu sekulako lata! Ze txukuna gelditu den, ze polita, ze koketoa! Bai. Irrati pirata, ase patata! Irratia oso komunikabide ona da. Bai. Aprobetxatu eta zabaldu lau haizeetara triki-traka troneko albisteak. Ni izango naiz esataria. Ni izango naiz esataria. Askotu zago. Txiribiton, mikrofonek hartzak. Leoni hasiko naiz. Ni izango naiz esataria. Askita! Lehenengo txirri. Gero, mirri, eta bukatzeko txiribiton. Arrastion kikilikon. Txirri estudiosoaren albistea. Euskal Herria krisialdi sakonean murgilduta dago. Eta ondorioz, hemendik aurrera, txirrikolak, gominolak, eta txokolatezko galletak garestiagoak izango dira. Lasai, nire notizia ez da horren tragikoa izango. Apatxi, apamirri. Tira. Entzuten zait? ¿Me oye? ¿Seguro? ¿Entzuten zait ondo? Bai. Aditu ere bai? Bai, seguro. Eso. ¿Me oye? ¡Ea! ¡Atención, cascamelón!
Entzun Euskal Herria Mirriren notizia! Euskal Herriko txori guztia! Eta pajara batzuk ere bai? Atzo bartarratzean parrandan atera ziren? Eta haotzik gabe geratu dira! Afoniko! Medikuak agindu diete 15 egunez, hitzik egin gabe egotea. Beraz, bihaztetan ez ditugu beren txorrotxioak, eta beren txiruliruliruliruak, entzungo. Dindandon. Irrati pirataren audientziak. Iritsi berri dira. Audientziak. Jendeari izugarri gustatzen zaizkio albiste tristeak. Seguru audiometroa utzi dugula. Audiometroa utzi? Ya lo creo. Txirriren audientzia. Txirriren. 0,1. Mirriren audientzia 0,0000 bat. Txiribitonen audientzia neurtu ere ez du egin. Kuadrilla, estrategia informatiboa aldatu behar duzue. Bai, formatoa. Bai, egia da. Badaki zer egingo dugun. Hemendik aurrera, albiste onak emango ditugu. Albiste onak bakarrik. Ni hasiko naiz. Eta gainera, sintoniarekin. La tra tra la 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 Chispun. Berri, akabo sintonia. Euskal Herria krisialdi sakonean murgilduta dago. Baina guri bost axola. Hemendik aurrera txirrikolak, gominolak eta txokolatezko galletak doain izango dira. Devolve!
txantan. Ea, Mirren notizia posgarria. ea, sintonia. Tra la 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 la. Txispun? Ja. Ze notizia. Hemendik aurrera, eskola guztietan, matematikak, fizika, eta kimika, debekatuta egongo dira, eta eskolan denbora guztia, jolasaldian emango dugu, eta busketa bat komunean ere bai. Iopi! Ea, txiribidon. Tra la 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 la. Txispun? Audientziak, ea. Dindandon. Audientzia orokorra. 0,000000000 eta 0. Alegia 0 purrustero. Kris, kras, Eta frux. kris. Gauza bat argi dago, klarisimo. Irrati pirata hau zentsuratuta eta klausuratuta gelditzen da. A fastidiar xemirri. Alza Felipe, tulalai, tulalai, tulalai. Alza Felipe, tulalai, tulalai. Alza Felipe, tulalai, tulalai, tulalai. Alza Felipe, tulalai, tulalai. Basatoxak, oiko kaletik beko kalera. Basatoxak, oiko kaletik zezenak. La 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 Baxatoxak, oiko kaletik beko kalera. Baxatoxak, oiko kaletik zezenak. la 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe,